legebiltzarrean izan genuen lehenengo agerraldian, lehentasunak esartzeko orduan, hau jarri genuen, eremu sozioekonomikoa jarri genuen, ezta? Gure lehenengo lehentasuna zan hau, ulertzen genuen ekipo berria sartzen ginela, belaunaldi berria ginela, gutariko batzuk irakaskuntzatik entozen, 2016an ikastola baten nengoen, 2000 ikasle inguru dituen ikastola baten, Bilboko ikasleak, Bilbo eta Bilbo handiko ikasleak, eta ikusten genuen, zelako esfortzua egiten genuen, ume horiek lehenengo euskalduntzeko, euskara irakatzi eta euskara zesteko, eta zalantzak sortzen zitzaizkien ja batxillergoan. Nik zelan egingo dut zuzenbidea, euskeraz, zertarako. Hobe egiten badut gazteleraz, zertarako egingo dut medikuntza euskeraz, eta hor, egia esan, olako porrotan antzeko hori daukazu, ez da? Inbeste milaka eta milaka ume euskaldun duztan. Orduan guk oso argi euki genuen, eremu hau euskalduntzea konplexua zala, oso konplexua zala, laguntza osoa beharko zala, baina buru belarri sartu behar ginela horretan. Eta apur bat, zer pentsatu genuen, plan estrategikoa. Lanetarako behar da plan estrategikoa eta plan estrategiko behar dugu. Orain, legegintzaldi honetan, eta garatuta, osatuta, adostuta eta abian jarrita euki behar dugun plana izan behar da. Hori izan zen gure helburua. 4 urte ditugu eremu honetan esku hartzeko eta plana egiteko. Eta apur bat, Jonek esan dituen arrazoien gaitik, ez da? Izugarrizko lana eta ahalegina eginda herri honetan, gurasoek oso autu sendoak hartu dituzten, nire ikastolan esaterako orain hasi dira, ez da, ikasleak eta ikastolako ikasle guraso izaten, baina badinotzuet, 125 ume sartzen ziren, barriak, izun berriak, kultura maila handiko gurasoak eta autu sendo bat egiten zuten euskararen alde, seme alabak euskaraz ezteko. Maila pertsonalean 35.000 ikasle inguru, urtean, euskaltegietan, beraz maila pertsonalean ere guraso horiek ahalegin handia, 40 urte inguruko perfila daukagulako, horre eta gizarte eragileak ere, lan ikaragarria egiten, azkenengo hamarkadetan, eta maila instituzionalean, izan dugun hizkuntza politika eraginkorrak eta batzuek esain eraginkorrak. Beraz, kriston inbertsioa, belaunaldi berriak euskalduntzeko, gogoratu ezagun 24 urte azpiko gazten 70% pasatxoia euskaldunak direla, beraz, horrek prest daudeia lan munduan eta sartzeko, eta Jonek esan duen moduan, ez dago olako eredurik edo olako aleginik munduan hizkuntza gutxitu edo gutxiagotu baten egindan antzeko eredurik ez dugu ezagutzen. Beraz, estrategikoa, gure ustez, euskara bizi berritzeko prozesuan jauzi handi bat egiteko, euskarari prestigioa emateko eta ikasle guzti hauen zalantzak eta argitzeko. Beste kontu bat, argi geneukana, konplexutasunari begira, erronka honi aurre egiteko, adostasun politikoa behar zala, eta guztiok batera joan behar ginela hau burutu nahi izan ezkero. Aurrekariei dagokienez, gogoratu 2015-2017 artean HPSek eta aholkularitza sektoreko hainbat elkarten arteko batzarrak eta izan zirela, apur bat gogoetatzeko aber zer egin zitekeen arlo honetan, eta hortik Jaiosan Euslan programa, badakizue, industria enpresa batzuk sartuta egon ziren programa hori. 2017an guk Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera eta Kontseiluaren baitako sektoreko aholkularitza batzordeko kideekin batera hasi ginen barrero beste bilera batzuk egiten, barriro ere gogoetatzeko eremu honetan zelan eragin zitekeen. Eta 2018an HPS egon zen gainerako erakunde publikoekin, sektore sozioekonomikoko ordezkariekin ere eta euskararen normalizazioan dabiltzan jentearekin, eta pentsatu gendun guztion artean guk geneukan ideia hori gauzatu behar zala, plan estrategiko bat egin behar zala, eta eskaini ziguten lidergotza politiko hori eta plan hori aurrera eroateko. Emun aholkularitzaren laguntzarekin hasi ginen prozesu honetan, 3 saio presentzial egin ziren, hor ikusten duzuen moduan,
Lehenengoa izan zen entzute fasea, kezkak entzutea, gu garrantzi handia eman diogu jenteari, porque ez dugu ezagutzen, hain da anitza, sektorea ez dugula ondo ezagutzen, eta zeintzuk ziren kezkak, beharrak, eta horri garrantzia eman genion. Bigarren saioan amia egin zen, erronkak zehaztu, eta hirugarren saioan ja estrategiak eta ekintzak zehaztu genituen. Parte hartzeari dagokionez, gitxi gora bera hor ikusten dituzue, saio irekietan 75 lagun, inguru 11 alorretako erakunde, elkarrizketak egin ziren, 15 adituk, egia esan oso elkarrizketa sakonak eta guretzako lagungarriak izan direnak, lanbide heziketako ikasle talde bat ere, elkarrizketatu zen, eta galdetegiak ere egin ziren, 150 galdetegi inguru, eta 53 erantzun jaso genituen. Saioetan parte hartu zutenak, gitxi gora bera enpresak, ikusten dituzue hor apur bat Euslanen eta parte hartutako enpresak, alde batetik, enpresa elkarteak, sindikatuak, danak egon ziren, danak garrantzia handia eman diogu sindikatuei, danak egon ziren gonbidatuta, baina komisiones eta labekin egin gendun aurrera, merkataritza eta ostalaritza, Arabako eta Gipuzkoako ganbarak, merkataritza zentro handi hauek, Carrefour, Corte Inglés eta garapen agentziak ere, Oarsoaldekoak, kasu honetan, udalerriak, kontsumitzaileen elkarteak parte hartu zuen, hezkuntzakoak ere, guretzako importanteak ziren laneki, lanbide heziketarako materialak egiten dituztenak, Mondragon Unibertsitatea eta euskalgintzako hainbat elkartek. Gitxigo bera hoiek parte hartu zutenak. Prozesuaren ostean eta lanketak egin ostean, olan harin esategaitik ondorio batzuk atera ziren, eta ondorio horiek administrazioaren baitakoak izan ziren, hezkuntzaren baitakoak, enpresen ingurukoak, sindikatuak, merkataritzaren baitakoak, herritar eta erabiltzaileen baitakoak, horre ere eragin behar zala, ikusi gendun, denon arteko elkarlanean, horretan sukaldaritza lan handia egin behar zala eta jarri gendun hori ondorio moduan ere, eta neurri zehatzak hartu behar ziren. Ondorio horrek eta landu ostean zer etorri zan gero? Zein zan azken helburua. Lanketa hori egin ostean eta ondorio horretan oinarrituta, zein irudikatu genuen azkenengo edo lortu beharreko helburu lez. Eremu sozioekonomikoan, euskararen erabilera esartzeko hizkuntzen kudeak eta garatzea. Gure enpresek hizkuntzen kudeak eta egin behar dutelako, ez bakarrik euskararena, baizik eta biru hizkuntzena eta egiten ari dira gainera batzuk. Eta horretarako zer esarri zan? 3 erronka jarri ziren, bat hizkuntza planen eskaintza handitu egin behar zala, bigarrena premiak handitu behar zirela eta elkar elikatu behar zirela. Eta 3 erronka hoiek eta garatzeko 8 estrategia, eta horre ikusten dozuen irudean, erronka bakoitzari lotutako estrategiak, esaterako, berdez dagoen hizkuntza planen eskaintza handitzeari buruzko erronka hori edo erronka hori osatzeko, berdez daudenak, zer behar da, programak behar dira, traktore diren enpresak behar dira, baliabideak behar dira, premia handitzeko ostera, morez daudenak, akordio politiko bat behar dugu. Minimo bat behar da aurrera egiteko. Lankidetza bat, araudia eta pizgarriak aztertu behar ditugu. Horbide interesgarri bat zabaldu daiteke, ondo aztertu eta adostasun batera heldu ezkero. Eta elkarrelikatu du, azken erronka hori garatzeko estrategiak izango litzatekez, lanbide heziketa guretzako ezinbestekoa dana. Eta 5 urte barru gainera, eman behar diren eta esarridan plangintzaren arabera, gitxi gora bera, eskaintzaren 50% D eredukoa izango da. Horrera pauso handiak emango dira, datozen 5 urteotan, baina jarri behar dugu, lanbide heziketa eta unibertsitate eta zentro teknologikoak batera lanean. Hori irudikatu genuen, azken helburua erronkak eta erronka horiek aurrera eroanalizateko estrategiak, olan harinari. Ikusten dituzue elkarrizketa adibide batzuk, Baionena, Josune Irasabal Kepaltube, Mari Jose Ojanguren, egia esan, Espriko zuzendariarena, honek izan ziren hoietako batzuk, eta joan ginen ja ekintza planaren kronogramara. Horrez da ezer ikusten, baina batez ere ardatz bi, azaltzearren, ardatz vertikalean doaz baliabideak, hau da estrategia, baliabideak, komunikazioa, lankidetza, programak, araudia, itun soziopolitikoa eta traktoreak,
eta ardatz horizontalean egiten dana zelan garatuko diren estrategia hauek, ezta? Bueno, aurrelanak, hau da, garapen osoa, diseinua zelan izango dan, garapena, proba pilotuak, zabaltze fasea eta ebaluaketa fasea, eta hori guztia landu ahal izateko gainera osatzen dira taldeak. Talde bakoitzak, ez? Arlo bat, oso diferenteak diren arloak lantzeko taldeak esarri egiten dira. Arin esan da. Nun gaude orain? Bueno, prozesuaren txostena adostu genuen, 2018an adostu zen, oso pozik geratu ginen txosten horrekin, eta une honetan egiten ari garena da, Eusko Jaurlaritza bolkatzen, txosten hori Eusko Jaurlaritzak esartzen dituen, irizpideen araberako plan batera bolkatzen ari gara adostutako txosten hori. Bueno, horretarako aurrerabiderekin gabiltza, hau da, Jaurlaritzan laguntza eskaintzen digun plan estrategikoak eta laguntza eskaintzen digun taldeak, eta hori egin behar dugu. Txosten hori, adostutako txosten hori, ekarri gobernuko irizpide eta egokitu, horretara gobernu batzordera eroanalizateko gure Jaurlaritzan onartzen diren gainerako planen antzerako irizpideekin. Zergaitik guretzako oso importantea zalako plan hau gobernu batzordetik pasatzea. Hau da, ez izatea hizkuntza politikak onartutako plan estrategiko bat, eta gobernuak bere egituen duen plan bat izatearen aldeko hautua egin zen. Guretzako oso erreza zen bestera bateko plan bat egite asko sarinago, baina ulertzen genuen gero bakoitzak bere ardurak hartzeko, ez duelako gauzatuko hizkuntza politikak bakarrik, gero bakoitzaren ardurak ondo banatzeko importantea zela lehendakariak eta bere taldeak onartutako plan bat izatea. Orduan, horretan gabiz, eta uste dugu, gure prebizioen arabera, abenduan edukiko dugula. Eta planaren hildo beretik esan, bien bitartean, zer egiten egon gara. Ziadekorekin egin genduen oso lan interesgarria, eremu sozioekonomikoaren diagnostiko potente bat. Azkenengo inkesten arabera ere datu pilo bat zaudelako hor, oso interesgarriak, eremu honetakoak, eta ziadekori eman genion lan hau egiteko ardura, eta gero ikusiko dugu, baina guk buruan genituen pertzepzio guztiak gauzatu dira, eta oso argigarria izan da guretzako, jakiteko, ze multzo desberdin ditugun, non kokatzen diren industriak, non kokatzen diren zerbitzuak, ze eremu soziolinguistikotan kokatzen diren, eta ze politika egin beharko den, edo ze autu politikoak egin beharko den batzuetan, eremu batzuetan eragiteko edo beste batzuetan eragiteko. ISO arauekin ere aurrera goaz, ISO arauak enpresa guztietan derrigorrezkoak dira, eta urtean 2 arau itzultzen ari gara, eta urten ere publikatu egin ditugu. Eta gero Indeus industriaren euskal plataforma ere sortu zen, eta Indeusen gaude Espri, energiaren euskal erakundea ere badago hemen, eta HPS, eta hemen egin genduna da Euslaneko enpresa horiek txertatu dira programa honetan, eta helburua da, industria arlo horretan dauden beharrak eta identifikatu, eta talde horretan lantzea. Momentu segia da Euslaneko taldeko enpresak daudela, baina hauen helburua da beste enpresa batzuk ere ona erakartzea, eta Indeusek daukan baliorik handiena da, ari garela ja ardurak banatzen. Hau da, Indeusen lidergoa Esprik eroaten du, eta hori da garrantzitsua enpresa batentzat. Enpresa batentzat ez da bardina joatea HPS-koak, esaten euskara plan bat egin behar dozu, edo Esprikoak esatea, begira. Ez dakit zein diru laguntza nahi badozu, edo ez dakit zein bidetik joan nahi badozu, edo ez dakit plana egin behar dozu, eta emetizoa. Hori da jarrera gurea, ez da? Bai planaren, onarpenarekin eta honekin. Bakoitzari bere ardura eman. Hezkuntzak egin beharko du bere bidea, lanbide heziketan, eta industriak eta kasu honetan enpresa munduak Espriren bitartez egin beharko du. Eta hori da kultura aldaketa hori, zeharkakotasun hori eta ardura banatzearen hori. Hau da, beraien kulturatan, sail bakoitzaren kulturan sartzea hau zure problema da. Hau zure agendan egon behar da, eta zuk egin behar dozu bidean, ere laguntza izango duzu, baina zure ardura da.
aipatu doan Siadekoren azterlan horretan, hor egindana da, 3 lurraldetako, kasu honetan 3 lurraldeen inguruan ari gara, araberako banaketan oinarrituta 2 multzo nagusi bereiz daitezke. Ez da guk buruan genituen 2 multzo horiek, baina pertzepzio bidez geneukazan horrek hemen argitu dira, ezta? Eta, multzo hauek dira, seguruenik ezagunak egingo zaizkizue, eta bat da argi eta garbia 3 hiriburuen eskualdeak, ezta? Bilbo Handia, Arabako Lautada eta Donostialdea gehi behe bidasoan. Hau da multzo bat, ezaugarrietan oso homogenoa dana, lehenengo eta behin bigarren gune soziolinguistikoko guneak dira, hau da, ez da erdaldunena, baina hor dago, bigarren gunean, zerbitzuen sektoreak pisu ikaragarria du, eta oso bajua da industriaren pisua hemen. Orduan hemen daukagu EAEko establezimentuen eta enpleguaren 3 laurden biltzen duen taldea, da hau, eta berezitasun batekin, enpresa eta establezimentu txikiak dira, hauek autonomoa dira, goizean zabaldu, atea eta arratsalde gauera lanean egoten direna. Egia da, saltoki handiek ere eta frankiziek hartu dutela, olako indar bat, baina bereziki hori da, ezta? Eta gero mapan ikusiko dozuen on dauden kokatuta argi. Bigarren taldean oso argi dago zeintzuk diren, Durangaldean Bizkaian kokatutakoak eta Deba eta Oria ibaien arroan Gipuzkoan kokatutakoak, hau da, Debabarrena, Debagoiena, Tolosaldea eta Goierrin, eta hauek dira euskaldunagoak. 3. gune soziolinguistikoan kokatuta daude, industriak dauka pisu handia, eta EAEko enpleguaren gitxi gora bera, 15% inguru biltzen dute, baina tamaina handiko enpresak dira. Beste erabateko enpresak dira. Orduan, guk hau bageneukan buruan, baina oso argigarria izan da guretzako. Eta hemen ikusten dozue, urdinez, hiriburuen eskualdeak eta behe bidasoa, esan doan moduan, bigarren ingurune soziolinguistikoan, eta zerbitzuak batez ere, establezimentu txikiak, dira, batez ere, eta gorriz ordea, Durangaldea, Deba eta Oria. Industria, 3. ingurune soziolinguistikoa, askoz bere euskaldunagoa, eta industriak eta enpresa handiak. Ikusten da, era desberdinetan jokatu behar dela, ezta? Hemen politika bat egin ezkero, eta eremu honetan eragina izan ezkero, erabat desberdinak diren multzoak direla. Hau ekarri dut, zuek ikusteko apur bat, honek zer dino, ezta? Ekarri behar dutenean beraien eskemetara. Adibide bat da, zelan Jaurlaritzaren eskemen arabera zelan antolatzen diren, plan estrategikoak, helburuak edo klabeak hauek izango litzateke, euskaren ezagutza erabilera kontsumitzaileen eskubideak eta entitateen eta kontsumitzaileen aktibazioa, eta azpi klabeak. Hori zuek ikusteko, zelan gabiltzan, hori antolatzen, batzuk ez tozte sinistuko lanean ari garela, beti nabil, bagoaz, baina ez pentsa erreza dani. Bagoaz, badaukagu eskema asmatu dugu, eta antzadanez horretan gabiltza jasendo. Eta hau izango litzateke apur bat eskema, ez? Orain arte egin duguna, orain ze fasetan gauden plan estrategikoaren egokitze fasean, eta harreman instituzionalak eta sozialak. Guk hau plana egiten dugunean, ordu asko eta asko emango ditugu jentearekin kontrastean. Baditugu lantalde pilo bat eta multzoka jentea eta arloa hoia banatuta, eta joango gara adosten. Hau da, planarekin joan hezkuntza, lanbidezik eta zuk zer, hau eta hau, zuk zer. Hau da, entzun, kontrastatu eta adostu plana gobernu batzordera eroan baino lehen. Behin hori egin ostean, gobernu batzordera doa eta plan estrategikoaren egikaritza edo etorriko litzake. Guretzako, gauzarik importantena izango litzake, 2021 sail guztiekin gure plana adostu ostean, ikusiko bagendu ja partidetan ere, hori, agendetan sartuta dagoela, euren ganatu dutela, eta partidetan ja adierazten dela bakoitzak bere arloan zer egin behar duen. Hori da gure helburu nagusia. Gure aurrekontuari dagokionez, 2020an, esan dugu planak indartu behar direla, lanitz deialdirako beste 1.000 euro jarrita ditugu, orduan bien bitartean ez dugu galdu behar denporarik, beste 1.000 euro jarrita daude, ikerketa ere etengabe egiteragoaz,
eta Euslanetik Indeusera. Hau da, kultura batetik, HPS-en gidaritzatik, beste lidergo partekatu batera eta ardurak banatzera, osea, Indeusera salto hori, eta ikerketa, behin da berriz ikerketa eta ikerketa. Gure iritziz, zaindu behar dugu eta prestatu behar dugu lehen jonek eta esan duena, egia da ejerzito bat daukagula, baina ez pentsarain ejerzito handia garela, lan asko dator, eta oraintxe bertan EHUrekin guk adostu dugu master bat abian jarri behar dugula, ustot, hilabete batzu barru, eta master horretan 4 ardatz, arlo batzuk amankomunak izango dira, baina 4 arlo diferente izango ditu, beren beregi prestatu alizateko, behar izan hauei aurre egiteko personal aditua, ez da? 4 adar, bat arlo sozioekonomikoan, arlo sozioekonomikoan jente piloa beharko dugu, planak eta egiteko, eta ez dugu bakarrik erakarri nahi euskal ikasketetako eta magistaritzako jentea, osea, uste dugu beste perfil batzuetako jentea ez dakit gure ganatzeko prestakuntza bat eman behar dugula, izan daitezke enpresakoak, izan daitezke zuzenbidekoak, baina jentea behar dugu, kudeatzeko enpresen kontua. Beste adar bat izango da euskaltegietako irakasleak, prestakuntza berezia, ez dago irakaslerik, irakaslerik, orain dardarka ibili dira, euskaltegi guztiak, 100% igoera egon da, eta hori ere oso pozgarria da euskaltegietan, matrikulak gora egin du, eta ez da urte bateko joera, 2017tik aurrera joera eta igoera nabarmenak ari dira gertatzen, baina ez daukagu irakaslerik, ez daukagu. Eta beste bat izango da aisialdian, eta aisialdian ere badaukagulako lege berri bat, laster parlamentuan onartuko dana, eta lege berri horren arabera, gure monitore eta begirale guztiek B2 eduki behar dute euskeraz eskolaz kanpoko guztiak emateko. Eskola kirolean B2 beharko da, legea laster onartuko da, eta horiek prestakuntza bat beharko dute. Porque B2 badaukate, baina ez badaukate terminologia eta bakoitzak bere arloko terminologia hori erabiltzeko gaitasunik, berriro gongo gara lehengo egoeran. Orduan, hor ere badator, beste esparru bat, eta 4. adarra izango da udal teknikariak. Administrazioetan ere, ejerzito bat beharko dugu, erabilera planetarako, eta erabilera planak, eta ez erabilera planetarako bakarrik, datorren 19, datorren asteartean onartuko da, udal dekretu famatua, eta hori oso notizi ona da. Oso notizi ona da, udaletan egin beharko dute iraultza ikaragarri bat, dekretua oso zorrotza da, badakizu eragin linguistikoaren ingurukoa bere, zelan datorren, eta nik uste dut, hizkuntza eskubideen aldetik eta herritarren hizkuntza eskubideak errespetatzeko ere, horre emango dan aldaketarekin, urte batzu barru kapaz izango garela hori ere betetzeko. Beraz, nire badaukate bildur hori, ez da? Lan ikaragarria datorrela eta behar dugu zela profesional onak, enpresetan lana ez da erreza, zuek badakizue, ez da bapera erreza, erakundeetan ez da bapera erreza, gero eta gehiago ikusten dugu, zelan teknikari asko gutxi egiten dute, teknikari lana utzi eta nahiago dute irakaskuntzara edo joan, eta horregaitik uste dugu formakuntza ona eman behar dela, master potente bat, uste dut antolatu dugula, eta horren arabera ere baldintzak hobetu eta erakargarri egin. Nik uste dut oso proiektu erraldoia, ikaragarri motibagarria daukagula aurrera eroateko, baina uste dut hezkuntzan irakasleak klabe diren moduan, klabeak dira, eta Jonek esan duen iraultza horretan, D ereduan egin behar den iraultza horretan, klabeak dira irakasleak. Sinisten ez badute D eredua bestera batera, eta egin behar dela, eta aldaketa bat egin behar dela, ez dugu aurrera egingo, ni irakasleanaz, eta ez dugu aurrera egingo. Klaustroak ez baditugu konbentzitzen, ez dugu egingo, hemen gauza bera. Lan txukuna egin behar da, profesionala egin behar da, benetan uste dut mankomunitate baten lan egin dut, teknikari moduan, eta benetan txalogarria da teknikariek egiten duten lana. Ze prestakuntza eta nik uste dut ez dakit behar direla
beste gauza asko behar direla, ezta? Hor lan egiteko eta aguantatzeko, eta beraz, erakarri behar dugula, jentea honetara, sinistuta gaudela hau egin daitekela, eta gure taldearentzako porrot ikaragarria izango litzake, hau martxan jarriko ez bagendu. Ze motxilan daukagu gure erantzukizuna dela. Gu ez gara sartu ona, ez gara etorri ikastola batetik lio honetara, ez gara etorri ardura honetara, gauza bardinak egiteko. Ez gara etorri. Eta tokatu zaigu urratzago ematea. Eta beharko dugula zuen laguntza osoa. Zeindarmetaketa egon ezkero, bestera batera hartuko gaituzte. Ez da berdina hizkuntza politikako gu joatea, ez garela inor, baina atzean badaukagu. Euskalgintza osoa, enpresa batzuk, aholkularitzak dena bagoaz, ez diote ezetzik esango. Eta gu kapazitatea badaukagu, gobernutik hau, arauen bitartez eta beste eginda dago. Duan, animo, eta gu animatuta gaudela eta indartzu gaudela. Eskerrik asko.